Naturak bere kolore, ehundura eta soinu paregabeekin inguruan dituen sekretuak eta edertasunak erakusten dizkigu. Zuhaitzetako hostoen mugimendutik hasi eta paisaien ikaragarritasuneraino txoko bakoitzean bizi garen munduari buruzko lilura gordetzen ditu. Uraren indarra, lurraren erresistentzia eta urtaro bakoitzean loratzen den bizitza ezagutzeko aukera ematen digu. Gai hauek eta askoz gehiago ezagutuko ditugu Lurra Ahotsakin. Kaixo guztioi, kaixo gazteok, zer moduz zaudete? Ez dakit zuek, baina behintzat gu oso pozik gaude zuek hemen gu ikusten egoteagatik. Ongi etorri Lurra Ahotsakeko lehenengo saiora. Jakin gurekin batera posible izango duzuela naturaren inguruko informazio pila bat jasotzea. Eta horrez gain gurekin batera naturaren bihotzera milaka eta berezi izango diren bidai asko egitea posible izango dugula. Ez dakit noizbait jarri zarete pentsatzen ea zein den naturarekin partekatzen duzuen une goxoena edo ez dakit zek batzen zaitue naturarekin. Tira, posible da izatea adibidez zelaian gora, bera, alde batetik bestera joaten zaretenean edo kroketa egiten duzuetenean. Nirea bada adibidez hondartzaren ertzetik paseatzen dudanean. Hola, hondartzan hankak uretan sartzen dudanean eta hotzotza dagoenen. Edo zipristinak botatzen ditudanean. Tira jakin ezazue momentu goxo horiek dituzten paisaiak ezagutzeko aukera hemen Lurra Ahotsaken izango duzuela. Eta gure bazterrak eta inguruak posible izango dituzuela ezagutzea. Jakin gaur ez dela are gutxiago izango eta gure inguruko adar eta sustraietan barrena egiteko aukera izango dugula. Beraz, etxeetan prest bazaudete, goazen lehenengo bidaiarekin. Baina, Jon, zitzen dozu hemen aterkia zabalik, badazpada. Txamarra potolua jantzita. Ane. Ez dakit, zitzen dozuela hemen. Ez que, Ane, nik egia esango ez dut, Ane. Udazkena ez bate gustatzen? Zer du ona udazkenak? Hotzaiten du, denbora guztian. Lehenago jontzen du, eurin madarikatu hau, eta ezetasunakin 1000 aldiz esan dizut, Ane. Gilak iskurtze zaitela eta ez zaitela bate gustatzen. Bagizun nun igaro nuen atxarratzaldea. Nun igaro zen nuen atzaldea. Ile apainde batean, arratzalde guztia. Eta bakizu zenbat gastatu nuen? Zenbat? 150 €. Oso guapota dut etorri zara gurera gaur, Jon. Baina eske atzo, ile apainde gira jo nintzen hemen zuekin, etxekoekin, hemen platoan dotore egoteko, baina eske ikusi zer egin didan, dazken madarikatu honek. Dotore zaude oso guapo etorri zara. Ez dakit nik, Ane. Ekarri aterkia ez duzula hemen beharko. Ikusten duzu, hemen euririk egingo du, Jon. Ez dakit, badazpada. Ez, hemen oso goxo gaude. Ez kexatu egin bestek. Nik ustez falta jatzuna dela, behiak gehiago zabaltzea ez, ingurura begiratzea, ze gure inguruan udazkenak hauke ez termaitatu, Jon. Bueno, ez dakit nik. Benetan, esate dizut? Ez. Ondo begiratu behar duzu zuen ingurura, eta ikusiko duzu benetan naturak ematen dizkigun mirariak. Bai, begira zen mirari natural egin didan udazkenak nire jean. Oso guapo zaude. Ez, Ane, ez. Bai. Nik uste hori, esan dudan bezala ez, begiratu egin behar duzuela. Beraz, gehiago, nik ondo ikusten dut. Baina, Jon, oso negatibo zaude, beti berdin. Ez que hala da, errealitatea da, Ane. Nik uste hola zuen begiratzeko modua eta hola pixkat aldatzeko, posible dugula kanpora irtetzea, eta... Kanpora? Orain, Jon, bai. Bai, zera, egiten du notzakin favore, ez? Gaur kriston egun hona egiten du, Jon. Bueno, baina sekulako zaiten duan, Ez du hortik egiten. Bueno, txamarra potolo honekin, seguro ez duzula hortik pasatuko. Ez dakit nik, Ane, ez dakit. Beraz, goazen, zuek ere etxetan zaudetenak, posible izango duzue gurekin etortzea, eman eskua eta goazen ikustera. Benetan, Jon, kriston edertasuna daukagu gure inguruan, eta beti zaude kexaka. Ez dakiz zela itxe duzune, Begira, Jon, eta begira gure gazteak nora ekarri dizuedan. Nik uste eskatu egin behar didazuela paisai polito honetara ekarri dizuedalako. Bueno, egia zan, ez dakiz zer esan, eiten hotzakin eta ezetasunakin. Ileak izkurtzen zaitela esan dizut 2000 aldiz eta zaitela bate gustatzen. Eta gaina,
usten dut, atxuz! Katarra harrapatu etela gaina, zure kulpaz. Claro, beti nire erruan. Nik uste jon, arazua hemen dela, zure pentsatzeko modu aldatu inbiozula. Bueno. Beti hain negatibo, ez dakit, begiratu zure ingurura. Zerako edertasuna, zerako mirarisa emuten dozko naturak, begiran goian zuaitzen adarretan, dituzun kolore pila bat, eta lurra, ostos jantzita, kolorez jantzita. Bai, egia zan, ane ematen du basoak zu hartu gula, ez da? Bai lurrean eta bai adarretako ostoekin ematen du baso guztia zuz beteta, baina ane, egia zan, zergatik gertatzen dira gauza hauek gure naturan? Zergatik aldatzen dira hainbeste gure paisaiak urtaro bakoitzean eta zergatik erortzen dira ostoak, zergatik aldatzen zaie kolorea? Egia zanene, uste dut ez dakitela ezer gai honetaz. Galdera pila bat dituzu, nik bai niriak dauzkete jon, nik ez dakitana ondion udazkenan inguruan, eta uste dut gure gazteak ere haien zalantzak izango dituztela. Nik proposamen bat daukat guztiontzat. A ber, esan. Zela ikuste duzue bueltatzen bagara gure platoran goxo-goxo. Bai, hobeto, porque ameniten dutzakin egia. Claro, han ez duzu eukiko hotzik, eta esan diatean badugula pertsona bat, gure zalantza guztiak argitzeko prest dagoena, eta udazkenan inguruan igual gehiago ikasteko bultzada emango diguna. Bale. Oso ondo, bale. Bueltatuko gara orduan? Venga, bale. Bale, nahi baduzu modu original batean bueltatu gaitezke. A ber. Salto egingo dugu gure platora? Venga, ba. Venga, baina eskutik eman, eta 3 kontatzerakoa, bai? Oso ondo. Denok batera, eta salto handia izan behar du, Bale. Venga, 1, 2 eta 3! Ikusi oso ez eskaratu horregaren jo. Ziztu bizian etorri gara, ne? Baina ez kontatu inori ez Ez, hori gure sekretua da. Gure arteko zerbait. Hemen oink, beroa akat. A ber, harterle jauna, hartu! Opa! Bale, baino, esto... Baina zer, Jon? Ez didazu esan, hemen, pertsona batego zela, gure galderak erantzukuteko, ainetzeko aurrean oso gaizkiari gara geratzen. Suposatzen da, Jon, hemen egon barko ez dela, ez dakit deituko diogu edo, ez dakit? Bai, a ber, nun baiti galdu dan. Ur! Hemen ditzaude? Bai! Hombre, zer moduz, kaixo ur. Kaixo, bueno, xeri hor, ni hemen jarriko naiz, eta Jon zor. Ondo, primeran. Bueno, ur, gazteok jakin, hau, Ur Sarasua dela, bera gure irakaslea izango da gaurkoan, eta gure zalantza guztiak argitzera etorri zara, ezta? Hori da, bai. Ugaria dira zalantzak, asko, duda asko azkagu. Jon, gizu zelakoa dan, eta beti dau zalantzakin, eta orduan, prestatu ditu bera kaldera batzuk, eta nik bera inoriak bauzket. Eta etxekoak ere berain zalantzak edukiko dituzte? Bai. Tira, gure lehenengo zalantza oso ohikoa da inguruan, ez? Ze egon garain eraman diet gure gaztei eta Joni kalera, eta erakutsi diet benetan udazkenak ematen dizkigun mirariak eta gauza politxak, eta ikusi hau zela lurra zauen ostos beteta eta gainera kolore berezi batekin, ez? Baten zuen, basoak zu hartu zula batean. Bai, gure lehenengo galdera edo zalantza, ea zegatik udazken garaian ostoak jauzten diren eta zegatik aukaten kolore berezi hori. Bai, udazkenian ostoen kolori aldatzen da, ze azkenian zuhaitzek urte osoan zehar fotosintesia itxen daue. Eta udazkenian fotosintesia itxari usten dutzie, azkenian zuhaitzak dabiltzelako negurako prestatzen. Eta horren ondorioz, berez barruan daukan kolore marroiska eta laranja horiek ateratzen die kanpora. Fotosintesia, Noski. Orduan horregatik urtaroen zehar doia aldatzen dana, ez dana ziklo bat baizala. Ikusi Jon hori guk ez ganek egon, Ez, nik ez. Eta txikoek ez dakit. Dakit ba. Beste galdera ohiko bat da, ze gu hemengoak gara Euskal Herrikoak, baina ez da ezagutzen gure inguruan ditugun zuhaitzak eta zelako fruituak ateratzen dira orain udazkenian. Ze aurkitu dezakegu? Jo, hemen Euskal Herrian zuhaitz asko ditugu gaixa esan, pagua, aritza, ametsa eta beste hainbat, baina adibidez, zuhaitz bate oso fruitu ona eta goxua moten dauena, gaztaina ondua. Eta nahi gustatzen jaku gabon inguruan edo gaztain goxo batzuk hori jatia, eta hori izango zan adibide bat. Jon, zure guztita jatzu pila bat gaztaina. Bai. Gainera, Joni guztita jako ze, familiakin gerturatzen da ez da. Denak elkartzea dan bolinakin, zua egin. Neri asko, tatzen jatu. Bai. Bestalde, landarez eta
gure inguruez aparte, bai jo bai bertan animaliak ez? Eta animaliako ja hotza itzen azten dela jon beti hotzituta dago. Ez dakit ze gertatzen jako, baina beti hotzituta. Ez dakit ja neguan zer egingo duzun, baina onja hotzukitzen mozun. Dira. Bai, gabona, baina... Hotza besterik ez. Ez dakit zein izango da zure hortarogona, baina hotzakin denbora dana. Bueno, ba, tira, animalixak bai ditugu gure ingurutan, eta ze gertatzen da animaliekin udazken garaian? Bai, animaliak azkenian, Dabitu azkenian, negurako prestatzen edo, ez? Negua da, igual, urtar hori gogorrena hotz aldetik eta oso negu luziak izaten ditu, orduan, animaliak itzen dagoena da, bakoitzak aurkitzen dago bere modua, edo estrategia negurako prestatzeko. Adibidez, urtsintxak itzen dago, janari alik eta janari gehien pilatu, negua pasatzeko, edo, adibidez, hartzek, itzen dago, berdina, ez? Alik eta gehien elikatu, gero neguan inbernatzeko. Interesgarria. Bai, zuekin bernatu egingo zenuke ez? Bai, eta ez hemen zurekin kanpora eramaten diazula edo zer egitera. Zia, Jon. Eta beti gaude hitz egiten ez, natura, bere edertasuna tala, baina nola zaindu dezakegu gure natura? Zein da modu hori ez? Jo, natura zaintzeko azkenian, beti esaten dugun berdina, ez? Natura errespetatu inbida, orduan, zuaitzak apurtu doztuak erauzitalako gauzak, ez da komeni, eta gero betikoa, agorra ez bota, eta ondo tortzen da adibidez, landaketak itxia, etxenguruan eta zuaitzak landatzia, bertako ekosistemantzako oso positiboa da. Bai, ondo pasatzen dute, landatzen. Nik, ekarri ditut, nire galdera batzuk, dira, nik argazkitan ekarri ditut. Baina, dira, udazkenean topatzen diren egoera desberdin batzuk, ez? Adibidez hemen, kasu honetan, udazkenean eta beste urtaroetan ikusi daiteke, baina arbolat mozten danean. Beste izan da, misterio moduko bat, arbola moztu ondoren zer gertatzen da. Hortik beste arbola bat, beste zuhaitz bat hazten da, edo uztetu egiten da eta lurra bihurtzen da, zer gertatzen da? Berez, posible da, moztuta gero, bertatik beste zuhaitz bat ateratzia, baina, prozesuan eko luzia izaten da, eta hortarako gonbida, ondo sustraituta lurrera, eta, posible da, kimu berriak atera, eta beste zuhaitz bat sortzia hortik. Sustrai gogorrak eduki behar ditu, indartsuak. Hori da. Orduan, enborra moztuta gonarren, ondion zaintzen jarraitu behar dugu ez? Hori da. Bestalde, beste egoera bat erakutsi nahi dizut. Gauza, mendira joaten naizenean askotan, zuhaitzen enborretan topatzen ditut olako gauza batzuk, esan ez dakitela oso ondo zer diren, nik bazpara ez ditut ikutzen, positxoak izango diren, edo ez dakit jaten diren, edo zer dira? Haitu, hau die onjuak. Eta onjuak die, ateratzen die, zuhaitza hilda edo ustelduta dauenean, prozesu hortan ateratzen die onjuak deskomposatze hortan laguntzeko. Bale. Gero, bestalde, honetaz aparte, baita ere, askotan topatu horrelako likido moduko hau. Askotan, nik konfesatuko dut, behin ikutu nuen eta segulako esan oso atsegina, oso pegajosoa, ez dakit. Zer da, zuhaitzaren izerdia o zer da? Hau da erretxina, eta erretxina da, azkenian guk pertsonak zauri bat itxen dauenien sendatzeko postila sortze jakun bezala, zuhaitzei sortze jake erretxina, euren zauri edo korte horrek sendatzen laguntzeko. Guri ere gertatzen zaigun bezala. Noski, bai. Orduan, horiek dira zuhaitzak sendatzen dituztenak orduan, ez? Hori da. Bai, torri honera. Ze kaldera gehiago ditugu. Bota. Azaldu diguzu ez, Jonen zalantzaganak, eta hola. Hasi da orain ikastoletan iken ekimen bat, dela natura, gaztak eta natura lotzeko eta batzeko, eta hori da baratzak sortzen hasi diala daula. Zuek adibidez, zuen ikastolan hasi zari jaulako ikitzen? Bai, hori da, esan duzun bezala, gero eta ikastetxe gehiago ari dioin sartzen euren
ekintzetan naturakin lotutako gauzak, eta guk gure ikastolan itxen dugu naturan esten deitzen den proiektu bat, eta bertan astian gutxien pare bat ordutan edo, joaten gare ikasliekin, umiekin basora, eta bertan landaketak, eta beste hainbat gauza. Naturarik ondo pasatzeko. Baina nik komentatuko izut gauza bat, gertatu zaidana, nik etxean daukat baratza txikitxo bat, eta nahi tomateak asko gustatzen zaizkit. Nik ensaladan jartzeko, gazpatxoa aiteko, salmorejoa, nahi tomatea pila gustatzen zait. Eta karo, egon nintzen, oindala egun batzuk, hasi nintzen tomateak landatzen saiatzen, eta ez da belar sistrin batek ez aitatera, nire baratzen. Zergatik? Baina, Jon, tomatia ez da oin landatzen. Ez da oin landatzen? Ez, oin ez da, udazkenian ez da tomatia landatzen. Tomatia udaran landatzen da. Bale. Eta gainera, eskuoiekin, Jon, zeu, baserritarra zehala? Noski, ane. Baserritarra naiz betian, nik eta orain eretxean dakat baserri baratza txikitxo bat, eta bertan aldudan egiten dut, baina ez bazaita zer ateratzen, baina bale, udaran hasiko naiz landatzen tomateak. Eta, orduan, fruitu bakoitzak edo barazki bakoitzak bere temporada balin badakoa, orain zer landatzen da? Jo, oin udazkenien landatu lehizke, adibidez, letxugak, espinakak, apioa eta horrelako barazkiak landatzeko. Bale, apuntatuko dut. Kontuan izan behar duzu orduan, Jon, urtaroak eta hola bakoitzak bere, barazki bakoitzak bere urtaroa aukela. Bere urtaroa, Bai, eta ezin zarela aurreratu. Ja, noski. Eskerrik asko ur. Bueno, jakin ezazue, posible izan dugula ikastola batera joatea, eta bertan ikustea zela gazteek lantzen duten hori naturarekiko harremana eta guztioi. Beraz, ikusiko dugu? Bai, venga. Joango gara bertara. Eskolapioz Klasanz ikastetxea Gasteizen kokatuta dago. Hemen, naturari buruzko hainbat ekintza betetzen dira, eta horretarako baratza oso garrantzitsua da. Landarez berdinak hasten diren lekua da ikastetxearen barruan, bakoitzaren zaintza beharrezkoa da indartsu eta osasuntsuaz daitezen. Baratzak eragusten digute zein garrantzitsua den natura zaintzea eta taldean lan egitea. Aldakizun hork zaintzen duen baratza hau? Zereginan ikaskuntzarako gelako kideek, aniztasun funtzionala duten ikasleen taldea. Eurek ilusio handiz egiten duten lan baratzako txoko bakoitza landatzeko, ureztatzeko eta zaintzeko. Baina bere lana ez da hemen geratzen. Aterpetxe bat ere badute Arabako probintzian, Barria herrian, eta han beste jarduera asko egiten dituzte. Animaliak zaintzeaz aparte, gauza gehiago landatzen eta oso garrantzitsuak diren landatze lanak egiten ikasten dute. Haien ahaleginari esker, talde lanarekin eta gogoarekin gauza izugarriak egin daitezkela erakusten dute. Hori ez da gauza bakarra. Bertan dauden landarek lantzeaz gain eta zaintzeaz gain, hainbat proiektu burutzen dituzte ikastetxeko gainontzeko etapeekin. Adibidez, lehen hezkuntzako lehenengo mailakoekin, pasaden astean landare batzuk landatu genituen. Ikusi dezakegunez, ikastetxean naturari garrantzi handia ematen diote, haien ikasleei balore horiek transmitituz. Azken finean, natura bizitza da. Sekulako baratza derra dute, Bai, oso... Nire baina asko sobeagoa. Bai, oso itxura hona zaukin, ikusi dugu ez, nola gazteek, landaren ziklo naturalaz gain eta laborantzaz gain, ikusi ezakegu barazkien iraunkortasuna nola estutzen dien naturakin taula. Hori da, eta naturarekin ondo pasatzeko. Hori da, ez dauke. Bideojokoetan bakarrik ez da ondo pasatzen, baitaren naturarekin jolastu alda. Hori da, eta modu horretan gainera, modu dinamiko baten taula erraxagoa da ikastia Jon. Tira, galdera bat daukat, zuentzat etxean zaudeten ontzat, eta baita ere zuretzat Jon. Esan. Pentsatu behar duzu, ez dakit zuen izena izango duen gauza bat, zuekin hasiko dena eta poliki ere zahartu egingo dena. Tira, uste dizutela momentutxo bat pentsatzeko eta pare bat buelta emateko, eta gero bota iguzu zer uste guztun dela hori.
ne, ez da gindundik Gogoratu, etorri zaizu. naturarekin harremana sortzeko, Jon. Ja, naturarekin, baina ez da gindundik atera zaizun galderain filosofiko hau. Egia zan, ez dakit, loro bat, edo papagaio bat, edo horrelako animali bat. Jon, papagaio eta loroik ez. Naturan inguruan hitz egiten egon garen ez, pentsatu dut, ez, Hondarribin itxendala ospatzen dela zuaitz eguna. Hondarribiko zuaitz eguna, Vale. Bakizu ez, Hondarribiko udaleko nekazaritza saila, 1986 urtetik aurrera, hasi izan hor, gaztien oroimen ez daola, haien zuaitzak landatzen. Eta orduan, urtero jaiotzen diren ume bakoitzeko, haien zuaitza landatzen da, zelai handi batean. Aize polita, asko gustatzen zait. Ane, nik bertara nahi du joan, aurrez ikusteko eta jakiteko nolakoa den momentu bat egun korrika batean eta oraintzen ator, bale, Ane? Baina, Jon, tira, torri. Ze. Zela jongo zara Hondarribira korrika batean eta gainera, bertara heldu bizara eta ez tozu lertuko zela funtzionatzen dagoen handanak. Bueno, Google Mapsekin ondo apainatuko nez. Tira, Google Maps bakarrik balioko dizu bertara llegatzeko, baina geroan, zelaian zaudenean, zela jakingo duzu nola funtzionatzen duen horrek. Ja, egia. A ber, eta nola funtzionatzen du zelai horrek? Ni prestatut etorri naiz eta ikusi hemen. Begira. Ikuste zuela zelaiaren plano eder hau? Bai. Hemen ikusi dezakegu nola urte ezberdinen arabera, aurren zuaitzak banatuta daude, zailkatuta daude. Vale. Osea, urte bakoitzak bere zelaitxoa, ez dakit zan dira handiko izango, baina bere lekua du. Bai, adibidez hemen, La Roches, 2019ko aurren zuaitzak landatuta daude. Gorriz, 2020ko aurren zuaitzak. Eta azkenik, 2021koak, berdez daude. Bale. Eta 2023koak, osea, azkenak, hortik ibiliko dira? Hortik ibiliko dira, jun beharko zehazu orduan bertara ikustea. Bai. Venga, Ane, oraintzen ator, korrika batan hijo Hondarribira, así que, gero arte, venga. Bale, Jon. Tira, hemen gelditzen nahi bakarrik platoan, ikusiko deu Jonek Hondarribin zeitzen duen zelako zelai handia dauken eta nola funtzionatzen duen horrek zenik asaldu dio plano baten bitartez, baina Jon alako despistaua danez, ez dakit banik bertara eltzerakoan posible eukiko hauen hola pixkat kokatzia eta jakitzia nun dauen. Itxoingo dieu, nun dauen jen. Bueno, Ane, jazta, iritsi naiz. Korrika batean, baino iritsi naiz. Eta bueno, hementzenago, zuaitza eguna ospatzen den zelaian, zehazki, 2023an jaiotako omenez egindako zelai honetan. Eta bueno, hemengo jendearekin hitz egiten egon naiz. Bai, Jon, horretarako denbora ere izan duzu? Hemen bidetik topatu dute, emakume batekin egin dut topo, eta berak izan dit, bere bilobaren zuaitza hementxe landatuta dagoela. Adibidez, hemen alboan daukadan zuaitz hau, Beñat Sarazuarena da. Hortxe paneletan ikusi dut oraintxe bertan. Jon, zelaia berez handixa dirudi, ez? Nahiko handia da. Hondarribiko udalaren webgunean jartzen du, hemen, justo, zelai honetan, 2023ko umen zelai honetan, 85 ume, zuaitz daude landatuta, eta ohikoena edo tradizioz landatzen den zuaitz mota, melojoa dela jartzen du. Imaginatzen duzu, Ane, ze polita. Hemen, martxoak 16, familia guztiak. Anai-arrebak, aitona-amonak, denak elkartzen dira urtero, elkar laguntzeko, zuaitz bat landatzeko, familira etorri berri den ume honen omenez. Imaginatzen duzu, hemen, adibidez, Jon Amestoiren zuaitza egotea edo Ane Sánchezen zuaitza? Bai. Gure herriko udalari proposamena bat egin behar diegu, ekimen hau baita ere gure herrietan egiteko, ezta? Bueno, Ane, ez dizut denbora gehiago kenduko. Oraintxe bertan nijoa zure gana, bale? Venga. Bueno, amendik ez, hortik. Beti berdin, osea, horretarako ere ez duzu balio, ala, Jon? Beti berdin.
arrazi daukazu, etortzen zaren bitartean, iragarki batzuk izango ditugu, baina ondion sorpresa pila bat gelditzen dira. Aipatzea bai egia eta arrazia daukazula, Hondarribian egiten den ekimena oso berezia dela bertako jendearentzat eta ikusi detez, esan didazu bertan ze polita izango zanez gure zuaitzak izatea. Arrazoi duzu eta gure udalari ere ekimenaren berri eman beharko diogu ea posible den horrelako bat hemen egitea. Bestetik hori, aipa bezala, sorpresa gehiago izango ditugu gurean eta hori baino lehen iragarki batzuk ikusiko ditugu. Kaixo meditat, bale? Kaixo. Zemuz ondo? Iluntasunaren aurrean, argi izpi bat. Argituz programan zure zalantzei erantzuna ematen diegu. Asteazkenero 7:00 gure kanalean. Zalantzarik? Inoiz galdetu aldiozu zure buruari zenbat aldatu den mundua? Atzo eta gaur programan, izenak duen bezala, iragana eta oraina alderatuko ditugu. Denborak gauzak nola aldatu dituen ulertzeko. Makillajea, apaindegia, venga, egunkaria fuera. 3, 2, 1, grabatzen. Euskaldunoi interesatzen zaizkigun gaiak, kontuak eta kezkak ulertzeko, entzuten jakin behar da. Aktualitatea, kolaboratzaileak, elkarrizketak, denetik eta denontzat. Asteazkenero, goizeko 10:00. Itxasoaz bestalde joan gabe ere, badugu zer kontatua, badugu zer esana, hementxe, bertatik bertara. Estreinaldia, azaroaren 20an, Oier Gasteizirekin. Bertatik bertara. Atzo, gaur. Gaur, atzo. Atzo, gaur. Gaur, atzo. Atzo, gaur. Gaur, atzo. Gizartearen evoluzioa hemen, bide gurutzean. Denbora aurrera dijoa, eta ni ondien hemen bakarrik nago platoan, jon nun ote sartuko zan beti berdin benetan, ez dakit ez dut ulertzen zeitzen dauen. Baina, bueno, tira, sorpresak aurrera doaz, eta oraingoan oso pertsona berezi bat ekarriko dugu gurera, astero hemen platoan izango duguna, ostegunero, arratsaldeko 7:00, eta bera, Manu Etxeberria da gure kolaboratzaileak. Kaixo, Manu, zer moduz? Zerekin etorri zara ona? Gaur, ostoko joku batzukin etorri naiz, bai? Prest etorri zara orduan danakin jolasteko, ez? Bai, baina nien naiz egon behar prest, zu egon behar zera prest. Ni banau prest, baina ikuste duzu, ni hemen bakarrik nau jolasa bakarrik egin dezaket. Ba, ez dakit. Ja, ez dakit nun txartu dan Jon, beti bezala hor galduta. Bueno, barkatu, baina jazta. Tio, Jon. Iritsi naiz. Ikuste duzu, hemen ja Manu dauke. Ai, kaixo, Manu. Kaixo, Jon.
Hondarribitik etorri naiz, korrika batean, barkatu atzerapena. Baina garaiz nator. Itxoiten nabil. Itxoiten nabil. Barkatu, Manu, baina garaiz nator, egin beharko duguna, hemen bai bat ikusten dut, zer gertatzen da. Taki, niri ondion ez dit ezer kontau, Bueno, gure gazti besta. jake bila gauden, joko azalduko dut, eta zueire bai, joko azalduko dizuet. Maian jarriko gara. Bai, jarri zaitezte maiak. Bueno, nik ekarri ditut 4 osto joko, atearako dira pantailan 4 osto, eta zuek asmatu egin beharko dizue, ze zuaitzen ostoak dira. Horretarako ikusi dezute, daukazutela botoi bat, botoi urdin bat. Bai, probatu nahi badezu. Vale. Bai? Vale. Eta, bueno, naziko gera jokoarekin? Venga, vale. Supre zaude? Ni bai, Trampak ez, jo. Trampak ez. Etxean besta, Hori da. Eskuak atzean, mesedez. Eta ez emon botoiai jakin gabe benetan erantzuna hori dela. Vale. Zezagutzen dotzut eta presak gora eta bera, emungotasula jakin gabe zer. Hori da, eta gure ikusleak mesedez ere ez du nahi tramparik egitea. Ados, hasengo gara. Lehenengo ostoa agartuko da. Zein ostoa da? Badakit. Baneken nik ere bai. Bai, oso berandu ibiliza dio. Esan ez dakit ja? Esan. Nik usteet hori dela aritzan ostua. Oso ondo, hau aritzaren ostoa da. Ikusizu? Banekiren, eh? Bai, baina berandu emontazu. Azalpen bat emango dizuet, bale? Bale. Aritzaren ostoak lobulo biribilak dazkala ikusten dezute eta kolore berde iluna ditu gaina bereizgarriak. Eta Euskal Herriko basoetako zuaitz emblematikoenetako bat da. Noski, bai, oikoena. Nik usten dut zuek behin aritza zuaitza ikusi duzutela. Kokatuta daukagu eta gutxi gora bera, bai. Bai, lehen urrekin bai egon gaitze egiten aritza eta ezagutzen dugu ez orduan. Bai, lehenengo ostoa, lehenengo ostoa, hanek eraman du. Bai. Urrengoa, zer Banekian, baina bueno. A ver. Hombre! Zer osto dau? Esan? Txokolateana, kakaoana. Latan txokolatearena. Hombre, ikusi ezu? Hori ez da txokolatearena, ez dauke antik. Ez? Ez, nik uste hori ez dala. Zure txanda, hane? Arrebotea Hori da, bai. Nik uste hori dala pagoana, Jon. Hori da, pagoarena da. Pagoarena. Ole! Eta orain azalpen bat. Banekien baita ere, Pagoak? Seguro. Bai, zudakizu dana. Ikusten nabil, Jon, ikusten nabil. Pagoak ikusi bezala ertz izurtuko forma bat dauka. Testura leunekoa da eta gainera pagoaren ostoa pixkat borobila dela ikusi dezakezute. Gainera, udaberrian eta udan kolore urrestua, kolore berdea eramaten du. Beraz, kolore hau udaberria eta udakoa da. Eta udazkenean kolore urrestu bat eramaten du. Bai, hola marroia sua bezala lehen aipatu dugu, fotosintesia. Hori da. Bai. Kusi, azkarri bile bazara, Jon, osea, ez dakit mugimendua. Vale. Venga, urrengoari... Urrengo ostoari. Ba, prest. Prest, hortxe. Esan, ane? Nik esango nun dala melojoa. Melojoa, lehen ondarribin egon da Jon, eta nik uste hoi melojoa dala. Ez da melojoa. Ez diazu atentzioa prestatzen? Hoi, ez da melojoa? Ez da melojoa. Ondarribin ni melojo zinguratutan Hori da. Nik uste nun hoi melojoa zala. Ez hori gaztainondoa da, ane. Hori da gaztainondoa, oso ondo. Eta nola jakin dezakegu gaztainondoa dela? Bueno, ikusi dezakezute bere itxura, luzea, eta ertz hortzidunak ditu. Eta gainera, bueno, ostoa, berde bizia kolorea dauka, eta, bueno, zein da bere fruitua, osto gaztainondoarena. Gaztaina. Oso ondo. Oso ondo. Bueno, beste baterako... Erke egiten dira. Beste baterako apuntatu egingo eta orduan nolakoa da gaztainaren ostoa, ez? Bai, berko duzu. Hombre, aski? Bale, ba. Bueno, azkenen ostoa. Ba, azkena hau da berezina, ez? Bai, a ber. Esan. Astigarra. Oso ondo, Jon. Oso ondo, bai, astigarra da. Joe, Jon, oin ja bapaten oso behian aziza, baina Remontada. Bai, hori da. Bueno, ikuste dezakezute, osto hau astigarra da, oso berezia da, nola desberdindu dezakegu beste ostoekin, bueno, osto honek 5 lobulo oso sakonak dauzka, eta astigarra leku ezeetan hasten da, eta, bueno, eta, bueno, osto hau
justo hosto hau, ez da udazkenekoa, ze udazkenean gorria eta hori itxura izaten du. Hori da, bai. Kolore berezia. Bai. Jo, Ane, Bueno. zenbat ari garen ikasten, Bai, Denbora gutxian, nik ja gauza asko ikasi ditut. Nik bai, ostoako imanukin, lehen urrekin, gure inguruko zuaitzak eta barazkien inguruan hitz egin deu, baita ere ikastolara indeu salto. Ni, Eta gizen bat denbora damakigun, baina nik asko ikasi dut. Nik bai. Eta zela galditua jokoa, orduan? Bueno, etorri zaitezte eta... Guazen. Bakoitzalde batea, ez da? Beno ba, abertzen irabazi duen. Ni nervioso nago, Ni bai, seguro nik irabazi dutela. Berdinketa! Lehenaldia zerbait irabazten dudan. Superondo, irabazi ez. Irabazi ez berdindu egin duzu. Biok gelditu gauza ondo. Hori da. Eta biak ikasi dezute. Berdinketa izan da, Jon, ez da lehiaketa. Ze ondo. Eta biak ikasi dezute, horrekin gelditu behar... Hori da, asko ikasi dugu. Bai, ni bentsat pila bat ikasi dute. Nik bai. Eta ez guk bakarrik, espero dut gure ikusleak eta etxekoak ere bai. Momentu bat, Manu, etorri zeike gurera, ze gurotitz egiten beste gauza garrantzitsu eta berezi baten inguruan, ze gaude hori denbora dana, natura zaindu, gauza beste bat, edertasunak, mirariak, baina tira, ezka konturatzen gure zuaitzak eta landareak badaukeatela baita ere bere arriskua ez, zaintzen ez baditugu eta badaudela batzuk desagertzeko zorian daudela. Ai, Bai, hala da. Zoritxarrez bai. Pena handiz esan behar da, baina hori errealitate bat da eta gure inguruan gertatzen ari den zerbait da. Egia. Ez dakit, ezagutzen duzue zuek leku bat, hazi horiek gorde eta zaindu egiten dituztenak, urte batzuk eta gero, berriro landatzeko eta gure edertasuna mantentzeko. Ez egia zanez, baina ondo iruditzen zait, Ekimen horrelako ekimen bat beharrezkoa litzatekela uste dut. Nik uste bai, baina zait mokurritzen, ez. Baina nahiko nuke jakin. Nik uste dana ez da hola galduta eta ondion badauela zer eginik ez. Bai, nik uste bai. Gasteizen badago Olarizu parkea, bertan gordetzen dituztela gure altxorrak, gure hazi guztiak, zuaitzen eta inguruko baratzetan dauden gauza guztiak batzen dituzte eta gordetzen dituzte, gero urte batzuk eta gero posible izateko berriro landatzea eta inguruko bizitza mantentzea. Hori da, eta zuaitzak ez desagretzeko. Bai. Hori da. Oso politari dutzen zait eta bai oso ondo, bai. Nahi badezue bertara egingo dugu bidaia eta ikusiko dugu nola egiten duten guzti hori. Bai, guazen. Gasteizko bihotzean, udazkenak kolore biziko ikuskizun bihurtzen du Olarizuko Parke Botanikoaren paisaia. Naturgune hau, lasaitasunerako babesleku izateaz gain, biodibertsitatea kontserbatzeko gotorleku ere bada. Tesako etxean, zientzialari talde batek atsedenik gabe lan egiten dute gure landareen etorkizuna babesteko. Laborategi hau benetako santutegia da hasientzat. Ta bertan, gordetzen dira, galtzeko arriskuan dauden espezien itxaropenak. Hemen, hazi bakoitzak kontu handiz garbitzen eta aztertzen da. Eta kontserbaziorako temperatura ezin hobea mantentzen laguntzen duten teknologia aurreratutako gela frigorifikatuei esker, haziak epe luzera kontserbatzea ziurtatzen du. Euskal Herriko hasien sarean, Euskal Herriko landatutako bioanistasunaren berreskunapenean egiten dugu lan, eta horretarako baserrietan eta nekazariek erabili dituzten barietateak berreskuratzen ditugu, etorkizunean hauek erabili ahal izateko, ezta?
galera oso handia izan da azkenengo hamarkadetan, eta horregaitik oso garrantzitsua uste dugu egiten dugun lan hau. Esaetzean, egiten den lanak gogorazten digu keinu txiki bakoitzak gure ingurumena babesteko balio duela. Gero, hasi hauek berreskuratzen ditugunean, hemen jardin botanikoan kontserbatzen ditugu, gero eta denbora gehiago mantendu ahal izateko eta denbora gehiago izateko hasi hauek kontserbazio optimoan. Olarizuko laborategietan, etorkizuneko belaunaldiekin partekatzen dugun ondare naturala zaintzen da. Joane, sekulako lana, Bai, ikusten dugu, ez? Egia zan, lan zinesgarria iruditzen zan, txapo. Niri harritu nago, zela itxen da bian lan. Babesarekiko egiten duten lana, bai. Bai, oso harrigarria. Eta gainera ikusi bai, zein garrantzitsuaren lantaldea, ez? Danok batzea, gure inguruak zaindu ahal izateko, eta esan bezala, belaunaldiak gure gaur egungo paisaiak ezagutu dezaten, ez? Elkarlana, eta hori da, bai, denon laguntza behar dutela gure ingurumenak eta bazterrak. Bai, eta denon aportazioa oso garrantzitsua da, hori, gure ingurumena zaintzeko eta inguratzen digun natura ondo mantentzeko. Azkenean, gu natura gara, eta naturaz berdin badu zaitzen, ez gara gu zaintzen. Hori da, ekimen txikiekin pixkanaka gauzak eta aurrerapenak egitea posible daukagu, ez, Jon? Hori da, ez dago dena galduta. Elkarlan egiten badu eta bakoitzak gure aportazioa egiten badu, oso ondo. Baratza balin badakazu, bertan landatu, lagundu, ondo pasatu naturarekin. Eta ez balin badakazu baratzarik, ikastoletan aldezu landatu, eta ez balin badakazute baratza ikastoletan, egin proposamena zuen ikastoletan, ekimen hau egiteko, baratza bat edukitzeko, eta naturarekin ikasteko eta ondo pasatzeko. Hori da, ez modu batera, beste batera ere posible da hori aurrera egitea eta gure aletxoa jartzea, ez, Jon? Hori da, bai. Baina, Ze, Jon? Gainean daukagu denbora. Zoritxarrez nire ikizten pena ematen dit, baina eske denbora gainean daukagu. Benetan, ez. Bai, Jon. Jo, eze azkar pasatu da, ez? Eske, denbora pasatzen da, ziztu bizia, horrelako gauza interesgarri eta zitze egiten dugunean. Jo, azten gaula, hasi garenetik, ez genekigula ez derrorain bapaten gauza pila bat dakigula, ez dakit ni denbora niri azkar pasatu zait behintzat. Nei ziztu bizian. Baina, bueno, lehen esan diazu, datorren astean, egun berdinean, zerbait oso interesgarria daukagula, ezta? Bai, datorren astean, berriro hemen aurkituko gaituzue, eta kasu horretan, Jon, beste gauza baten inguruan itzen dugu. A ber, esan. Harrituko zaitxut, A ber. Uraren inguruan. Ze ondo. Ez dizut ikusten oso emozionatuta, Jon. A ber, nik egia esan dizut. Ura, hori, gorputza garbitzeko, edateko, baina ezke nahi ureko animaliak ezke sekulako ikara maten diatek izton bildurra, Zuri dana moten zu beldurra, Jon, ez dakizela itxean zumenetan. Kokodriloak, ezke izena bakarrik, izena ez dakit ez da ondo ez daten ematen diaten ikarakin, Tira, Ez zait bate gustatzen barkatu, baina esango jazu betikoa, Jon, beti, bai. alde txarrak ikusten gauza guztiei. Noski. Baina eski, hala da. Beti berdin, Jon, ez dakit. Gaur ikusi duzu, ez? Hasi oso negatibo eta ikusi duzu gure edertasuna paisaietan, ez? Aukera bat eman behar diozu gurari, datorren astean hemen ikusiko dugu, ez? Gure inguruko errekak, urtegiak, itxasua bere osotasunean ikusteko aukera izango dugu hemen. Bale. Beraz, datorren astean nun aurkituko gaituzte gure gazteak? Bio bat ere esango dugu? Bai, venga, ba. 1, 2, eta 3. Lura hotxaken!